Beno, oin arte inekuazioak askatzen ikusi dugu. Nola askatzen diren ikusi dugu. Eta orain, inekuazio sistemak ditugunean, nola askatzen diren azalduko dizuet. Orduan, demagun, hemen daukagun bi inekuazio hauek, ematen dizkigutela, eta bi inekuazio hauek sistema hause osatzen dutela. Beraz, bi inekuazioen soluzioak kontutan izan behar dugu sistemaren soluzioa ateratzeko. Orduan, zer egiten den? Lehenengo, inekuazio bakoitza bere aldetik askatuko dugu. Orduan, lehenengo inekuazioan, 2x gehi lau handiago 0 hori askatuko dugu. Horretarako, x askatu inekuazio honetan, geratuko litzaiguke x handiago minus 2. Edo beste era batera esan da, x soluzio izango litzateke barkatu, minus 2tik infinitura. Eta minus 2 ez da sartzen, ze x handiago minus 2 da, handiago edo berdin izango balitz, horregatik parentesia minus 2 ez delako sartzen. Bigarren inekuazioa ikusiko dugu. Bigarren inekuazio honetan, hau askatzeko, nik ikusten dut hemen izendatzaileeko bi hause desagertzea nahiko nukela, orduan inekuazio osoa biderbi eginda, hause geratuko litzaidake. Minus lau x, gehi ama lau, handiago edo berdin, x atibi biderbi x, eta minus iru biderbi, minus 6, dena biderbi eginda. Orduan, jarraitzen dut, orain x alde batera, xak alde batera eramango ditut, minus 2x, minus 5x barkatu handiago edo berdin minus hogei, eta orain kontuz, minus 5 hau beste aldera zatitzen pasatu behar dudanez, nire inekuazioaren ikurra alderantziz jarri beharko dut, beraz geratuko litzaidake x txikiago edo berdin minus hogei zati 5, hau dela lau, orduan x txikiago edo berdin lau. X txikiago edo berdin lau, ere tarte moduan, adierazi dezaket, x dela minus infinitutik laura. Eta laua, kasu honetan, kortxetearekin, sartzen da nire eremuaren barruan, laua, x, izan daiteke lau, ze txikiago edo berdin ere lau, Orduan, orain, bi inekuazio hauen soluzioak izan da, ikusi beharko dut, amankomunean, zer daukaten. Horretarako, nire zuzen lerroa erabiliko dut, eta kokatuko ditut bi balore hauek, Orduan, lehenengo inekuazioan, bere soluzioa da, minus 2tik infinitora, orduan, minus 2 zenbakia kokatuko dut, eta minus 2tik aurrera joan beharko da. Orduan, lehenengo inekuazioaren soluzioa izango litzateke, minus 2tik aurrera infinitoraino, Minus 2 hau, ikusten duzuen bezala puntua zabalik jarri dut, Ze minus 2 ez da sartzen, nire inekuazioaren soluzioan. Bestetik, beste soluzio hau dator, minus infinitotik lauraino, orduan, laua hemen dakat, minus infinitotik laura, hoi barkatu. Minus infinitotik hori da, Orduan, soluzio guztiak dira, lautik minus infinitora, Laua, kasu honetan, ja ez dut jarri zabalik, baizik eta itxita, ze laua sartzen da nere soluzioan, Orduan, bigarren inekuazioaren soluzioak hauek izango lirateke. Eta orduan, zen izango da sistemaren soluzioa? Hain zuzen, amankomunean daukagun zati hau. Alegia, minus 2tik laura, baina, ikusten dugu, minus 2 ez da sartzen, laua hau izango litzateke nire sistemaren soluzioa. Eta zenbaki edo tarte moduan adierazita, minus 2tik, minus 2 ez dago barne, laura, lau barne. Hauze izango litzateke inekuazio sistemak askatzeko modua. Inekuazio bakoitza bere aldetik, eta gero bi inekuazioen soluzioetan amankomunean dagoen zatiarekin geratuko ginateke gure sistemaren soluzio moduan. Hoxe izan da guztia.